Nerea Urbizu, aurtengo korrikako abestiaren egilea, hitzekin. Zer erran nahi zenuen horrekin? Nik uste erantzuten diola ekitaldi konkretu bati, korrikari, eta gero beste alde batetik ere nik uste garai bati egiten diola referentzia, ez? Bizitu dugun garai zoro hori, ez? Eta gero asko emozionatu naiz kantua egiten, unkitu naiz, sustrairekin batera, eta orduan nik uste hori nahi dut ere, ez? Hitzekin kantuarekin jendea unkitzea eta korrika egiteko gogoa piztea edo, ez? Eta 11 egunez, aurretik ere entzun dugulako, entzuten aritu garelako, baina 11 egunez entzungo da besti hori etengabe. Eta gerora ere gogoratuko du jendeak, ez dakit horrek halako ardura puntu bat edo sortzen duen? Kristona, Antxon, kristona. Nire naiz oso plaza emakumea gainera, ez dute kontzertutan jotzen, nik konposatu egiten dut, orduan ez nago ituta ere jende aurrean egotea. Txokoko lana nahiago duzu. Bai, nik bazterren. Orduan, ardura. Baina, nik esan dizut, nik bihotzetik egin un kantua eta espero dute jendeak pozik korrika egitea kantuarekin eta gogoratzea. Nire inguruan harrera oso nahi izan du, Bai. Nik handik hasita eta gero bueltan. Hori ez da gutxi gero, Zuretzat zer da korrika? Korrika da iraganera salto egitea, alde batetik. Gogoratzen dute korrika 6garrena, 7garrena, nik 8 urte izango nituen. Eta aita nola etortzen zen, desordutan, 3 edo 4etan, anaia eta bion gelara, eta nera gorka, bera, zeitu, korrika aldu da, eta mobilik ez zegon. Baina ja bagenekin gutxu gara, zen, atzerapenakin, ez? Eta gero bain, ama nahi zenez, umeri ere erakutsi nahi diet hori, ez? Korrika zer den. Bertze gauza bat daukeu egiteko. Porra. Aia. Miren Agur Meabe esango dut. Miren Agur Meabe. Emakume bat izango dela pentsatzen dut. Ezpada, emakumea. Kontatu diguzu nola jaso duzun eskaintza, nola idatzi duzun abestia. Zatitxo bat abestuko bazen igu. Otoi. Ta berriro egin korrika zurekin arantzak erantzeko elkarren ederrek.